Bizia gaiz, no? Bai, apur ez zengo diago, pote batzuk hartzea eta partidura edo? Bai. Baga, itzaleke, ba, venga, ba. Gaur bai, ez, graziko dugu, ez? Bai, ez? Zeta, zuko parranda zela? Ba, ondo. Teneski hori, azkenean ze? Kaina, ba, kriston parranda bota genian elkarrekin. Torren astean hobeagoa izango, bai, nik uste diat, bai, ez, bai. Danborra da, eta beho gabean kriston parranda botako jo. Bai, baina lehena etzakaztu kupelen bila joan bar gaitukela. Zai, guazen? Zurre ematen di, gure laguna ikusteko eta rara izatea. Ez txandan azka ikusteuz. Your